Zuk esan dozu, zare gine eta deieitzikoa bere izan zarela, ez da? Bai. Eta behar bie kombina egiten ziren. Ke remedio. Ke remedio. Lo gitxi, ze. Bajatu orduko moilara, etxia garbizu dizibizten duan. Bajatu igual moilara, kaja garbizuten, kaja, leika, bitu, horan txekarri otzute, kaja, zelako kajak erabik ezirian lehin. Are kaja garbizu ezirian. Da gero, vaporaritxon, da vaporaritxon ezozen artian, traina purtuto tenbazan, zareinen lakuan, detorte zarin vapora, altza zareinetik eta vaporari atendidu. Ostara, vapora itxasora juten bazan, lotara gizonak, basu ostara be, zareinera, osake, konpina eta neko gozo. Eta deieitzikoen beharra zein zan? Oianak izan dotzuna, bibera gizonari, prepara gizonari, orduak emon, zuri, por ejemplo, patrek zate duzun, esan gizonari iruretan bajatuteko. On telefonua eta goz, baina lehen ezeguan telefonorik. Orduan, etxerik etxe junbizate zinien, esaten, iruretan sali dia, lauretan sali dia. Diferente, on telefonu eta gozelez, telefonutatik ekendoz. Bai. Eta kasureko arrainak deskargau eta behar hori bere zeuek eitzen zen duen? Etxe ben eurak gizonak, baina guk lagundu. Guke lagundu, alixate zenduna. Igual izte dutzuen berdela, igual izte dutzuen horren ganian, moila ganian berdela, tajetan, eurak jun etxezen itxasora, orduan, arek berdela kargen bizaten zen kamionera. Baina eguan, holako bat eguazan, emakume batzuk eguazan kargate benak kamionera, areri belagundu, bihar gogorra.